Euskara da oso presentea nire bizitzan, artean, musikan, hori ziur da, eta horren bidez, nortasun bat ematen dit, azken finean euskalduna naiz eta gainera euskarari esker musikaria naiz, eta beraz, kasik nire pertsona guzia horren inguruan egina da. Eta gero euskarak eman dit gaur egun eta ematen dit gaur egun, nola erran, harreman hori euskaldun guztiekin, bai iparraldean, bai hegoaldean, eta hau da interesatzen interesatzen zaidan errealitatea hori da, azken finean euskarari esker, daukat harreman hori Euskal Herriko, Euskal Herri osoko jendearekin, eta horrek ez du preziorik. Gaur egun euskalduna izatea, edo euskaldun sentitzea gaur egun, zehaztea ez da erresa, zenta seguraski bakoitzak badu bere definizioa, baina ziur dagoena da existitzen dela gauza horrek. Bada komunitate bat, euskararen inguruan nagusiki, baina ez da euskararen inguruan baizik, baina euskarari esker beti. Bai. Batez be, ni inguratu naz, pertsona lagun euskaldunez. Eta horregaz asko, asko, asko egin dut, asko aurreratu dut. Egie da, familian aita eta amagaz, erderaz egiten dudala, eta lagun batzuekin, euskera hutsean, beste batzuekin biak tarteka aldatu egiten dugu, eta beste batzuekaz erderaz. Nire auzoa oso erdaldune da, baina justo portal aurreko tabernakoa euskaldune da eta poztu egiten da pilo bat euskeraz egiten dutze danean, lagune da ganera, eta hor ibilten gara. Eta saiakera nik egiten dut beti saiatzen naiz, sareetan be bai, sare bakarra daukat Instagram, baten, bururatu zitzaidan zabaltzea, eta nire lehenengo berba beti da euskeraz. Eta sorpresa hartu nuen, halako baten, jarraitzaileek eta, nahiz de brasildarrak izan o argentiarrak, saiakera egiten zeurela Ze ondo. Google Traductorran bitartez, nigaz euskeraz komunikatzeko, ez da hori oso polita izan zen. Nire inguruko jendearekin ez beti euskaraz ari, ohartzen naiz adibidez nire familian amak zeukala euskara eta aitak ez, eta hiru haurrek, anai arrebek galdu genuen, eta azken finean gaur egun hiruok ikasi dugu berriro, nire anai eta arrebek haurrek dituzte eta denak euskara ikasten ari dira, eta pentsatzen dut, euskaldun batetik, orain daude bederen zortzi euskaldun, beraz, hori izango da. Zorionak. Eta lagunen artean ere, baditut lagun pila bat ez zirenak, euskaldunak, eta justuki ez bakarrik musika taldeari esker, baina bai lagun taldeari esker eta militentzia eta gauza hori mugimenduan egin ditugun, ekintzei esker eta hori, pixkat, sartu dira mundu horretan, interesatu dira eta euskara ikasi dute. Euskarazko musika izan da tresna bat euskara lantzeko, euskara ikasteko, eta bai irakurriz, bai kantatuz, eta bai idatziz ere azken finean izan da pixkat nire entrenatzeko manera, ez, idaztea, lantzen dituzu gauzak euskarazko gauza bat. Musika dela kriston tresna euskara ikasteko. Nik ikasi dut gauza pila bat, bai neurriak eta horrekin, baina adibidez, Jose Piauekin, hau dira letra nahiko sinpleak eta gozoak eta azken finean holako talde batzuen bidez ja ikasten dituzu, ikasten dituzu gauza pila bat. Ai, Margarita.